Ez, hori ezinezkoa da. Kontaktu guztiak aztertu dituzuela eta seguru zaudetela gure ordenagailutik eginak direla, ez da pentsatu ere. Hori ez da egia. Ezin dut, sinetsi. 300 € 15 egunetan? Ez. Bai, noski. Zuk esaten badidazu, sinetsi egin beharko dut. Ze erremeio. Azken galdera. Kontaktu guztiak helbide berarekin eginak aldira. Eta ordu berdinean? Bai, 5:45 eta 5:00 bitartean. Ongi da, ados. Eskerrik asko. Barkatu lata eman izanagatik. Aio, aio. Baina nola arraio erabili behar dago? Ez dut ezer ulertzen. Ez zertxo ere ez dut ulertzen. Baina, zertan ari naiz? Honek ez dauka ez buru ez hankarik. Hau ez da ganora. Zuzenena, semearekin hitz egitea da.